Dani maestu naz, durangarra, hogeita hamazortzi urte ditut, eta berez abokatu naz, eta gainera bueno, ba, abokatu lanetan gehizen gustatzen jatena, eta horretan espezializatu naz da ingurumen zuzenbidean, eta horrek ere bere isladeko nire jardun politikoan. Zinegotzi naz momentu honetan Durangon, eta ea bederatzi urte dara matzaz zinegotzi bezala, eta legibiltzarkide izan naz, eta hor saiatu naz, bueno, geizen bat, gaur egungo garapen ereduan zalantzan jartzen ingurumene ikuspunto batetik, bere limite fiziko edokon mundu honetan ezinezko da mugagabeko garapena, eta uste dut hori bueno, ba, praktikan jarri behar dela, eta horregaitik ere, bueno, ba, EH Bilduko zerrendetan aurkeztenaz, eta saiatuko naz, ba, gaur egungo garapen eredu hori zalantzan jartzen nire jardun politikoan.